Ba, urten goizen euk ditugu alebin da infantilien arteko txapelketa, eta, bueno, euk ditugu bost alde alebinak, eta emezortzi infantilak, eta oain atxalden jokatzen ari dan txapelketan, ba, daude 35 alde. Berez muga 36 da, baina, bueno, nahi eta helburua ez iritsi, baina nahikoa izatea. Zazpi talde neskana dauzkagu, gainea, geroz eta gero, gehiago, urten zehar, eta bueno, helburua daukagu, a ber, urte baten txapelketa aparte bat ite deun neskakin bakarrik. Gehiago aidea jokatzen, animatzen aidea jokatzea, eta bueno, nire uste lortuko dela. Urte horren urtean, edo mendik bi urte eta, aurten talde bat falta izan zaigu bakarrik lortzeko. Zazpi daude, zortzikin egin dezakegu, baina bueno, a ber, urren urtean lortze deun. San Juanetan ja, ohitura bihurtzen ari da, zuen irubidea iru txapelketa antolatzea, ja edizio asko dara matzazu ez? Bai, aurtengoa da, ja, 15. Lehenengo urtetan hasi zen benetako kolaborazioekin, bero, beraiek antolatzen zuen, guk laguntzen dituen ditun, eta hemen joan dela 3-4 urte, ja, beraiek esan zuen, ba, responsabilitatea guk hartzea, eta bueno, beraien laguntzakin hor gabiltza, 15 urte eta jarraitzeko egin, egia esan. Opari dagokienez ere, hainbat jatetxe eta bildu dira zuekin, ez? Bai, urtero bezala, ba, frontoikoa, orue jatetxea, eta zaharrotekiko oparia daude, lehenengo hiruentzako, eta gero kolaborazio pila bat daude herriko eta gana guztintan.